baitzuler, zeran zauzie! Por fin, beste hilabete bat, zuokaz. Azken aldian, eguraldie asko betzen dabil. Eta pentsa dut, ane, segaitik ez tozu zabaltzen, sekzio barri bat. Eta dituko da, ane eta Euskal Herria. Bai, izena esan Bernardo Atxagan liburu bat, baina ez da. Orduen, zer ingo sekzio honetan? Sekzio honetan eingo dutena da zu hori erakutsi Euskal Herrian zehar dauzen tokien artetik nire gogokoenak edo nire gustokoenak. Orduen gaur lehenengo atala estrenatuko dut, eta ikusiko duzue ontxe bertan norantxo gazen. Bueno, beitulers, ikusiko zen duen ja ogoinora igoten gauzela. Eta, hasi dugu ja, igoera, dea, kantzauten hau. Baina, bueno, merezi daupena eta ikusiko zuen segaitik. Txispa batek sortzen duzu garra, noinu honen berezko indarra. Beitu ja, zelako biztak ikusten abilen beti ja. Opa. Boa, kasi jauzinaz. Boa, ondo nago. Gora sekzio barria. When I was 6 years old, I broke my leg. And I was running Berez, from ogoinoko lurmuturre, baino polita horik ez dau, baina bidea bai super polite da. Osa, bidean emoten da zauzela, basoan, baina benetako basoan sartutu, osa, dana da berdea. Beitu, hau da bide, ez du, eta inguren dana dau berdea. Eta aurrera antxabegituten baduzue bai, dana dau berdez beterik. Bidea, eta dana berdea. Osa, da pasada bat. Bueno, beitulers, ba listo. Heldu gara, gora hau da, munduko lekurik politenetariko bat, Euskal Herriko lekurik politenetariko bat, eta perfektua da saio, atal, sekzio, barri hau estrenetako. Eta hemen goien nolako parajegaz atxean agurtuko zaituet, baina datorren hilera arte hemen, beitu.